Eta erakunde terroristak mende erdi darama era guztietako krimenak burutzen. Bere sorreratik hasitako eraso terrorista areagotu egin zen demokraziaren itzulerarekin. 80ko hamarraldian, berunezko hamarkadan, etak 400 pertsona baino gehiago hil zituen, Hiperkor edo Zaragoza edo Bikeko kuarteletxeen kontrako atentatuetan. Biktima asko umeak ziren. Baina gizartea poliki-poliki kontzientzia hartzen hasi zen jarduera terroristak suposatzen zuen drama ikusita. Denok hasi ginen sentiberagoak izaten biktimen, mehatxatuen, euren familiakoen edota norbere herritik ihes egin behar izan zutenen minaren aurrean. Denok asumitu genuen basakeriak denoi eragiten zigula eta edonor izan gintezkeela gizartea sarraskitzeko prestagoen talde hiltzailearen helburu. Gizartearen gaitzespena ugalduz joan ziren manifestaldi eta kontzentrazioen bidez hasi zen. Herritarrek kalea hartu zuten. Azken urteotako arrakasta polizialek talde terroristarekiko gaitzespen soziala sendotu dute. Komandoak desegin eta partaideak atxilotuak izan dira etengabe, baita atentatuak egin baino lehen ere. Nazioarteko lankidetzak eta erabat isolatzea lortu du. Jarduera politikoak berriz, impunitate eremu guztiak kendu dizkio. Baina hala ere, etak badu mina eragiteko ahalmena. Oraindik badira etan sartzen diren pertsonak enam delakoa osatzen duten erakunde ezberdinetatik eta kale borrokatik. Gazteak dira, demokrazian jaiotakoak eta ezitakoak, baina gorroto fanatikoan irakatsiak. Gazteak eta esperientziarik gabeak izan arren, edozertarako prestauden gaizkile arriskutsuak dira. Naiz eta jakin, atxilotu aurretik ibilbide terrorista laburra izango dutela. Horrexegatik saiatuko dira ahalik eta kalterik handiena eragiten. Ertzaintza eta beste polizia indarrak lanean ari dira etaren terrorismoa oroitzapen garratz bat bihurtzeko helburuarekin. Baina horretarako beharrezkoa da gizarte osoaren laguntza. Terrorismo edo kale borroka ekintzak burutzeko jarduera susmagarriren bat ikusten baduzu, terroristaren bat identifikatu duzula uste baduzu, edo zein informazio baduzu, deitu berehala ertzaintzara. Konfidentzialtasun osoz. Informazio guztiak dira baliozkoak. Zure laguntzak biziak salba ditzake.